ezta? Vale. Atzalde ondanoi, eta ongi etorri ekaineko udal batzontara, hasingoa kontxi lehenengo puntuarekin. Gai zerrendako lehenengo puntua da 2021ko maiatzaren 31ko aktaren onarpena. Suposatzen ados aete ganok, ezta? Baho batez, onartuta geratzen da. Gai zerrendako bigarren puntue alkatearen jakinarazpenak. Ez daukazu ezer. Hirugarrena, Larramendiko D, E, F eta G parzeletako xehetasun azterlanaren aldaketari behin betiko onarpena. Hasierako onarpena eman zitzaion alkateak emandako dekretu baten bitartez apirilaren 21ean, jende aurrean egonda, ez da inolako alegaziorik aurkeztu, eta beraz, proposamena da, xehetasun azterlan horri behin betiko onarpena ematea, eta espediente administratiboa eta dokumentazio teknikoa Gipuzkoako Foru Aldundiko hirigintzako plangintzaren erregistro administratibora bidaltzea. Hori da proposamena. Baina uste dut, Nagorek hitzartu nahi dola, ez? Bai, igual komentatzearen, puntu eta urrengoko igual, hirugarrena eta laugarrena bat ostela, igual, bergaran aktibidade berrizak implementatzeko bidiak jartzeko edo martxan jarri alizateko Larramendin dela garaietan da, bueno, aspalditxuan utzik zeren eremu batzuk martxan jartzea, errestuko da ben bi erabaki proposamen diela bakarrik komentatzea. Bale. Hori esan da, boskatu egingo du. Erabaki hartzeko beharrezko da erabateko gehiengoa. Gorka Artola. Ados. Ainhoa Alete. Ados. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Ados. Juan Luis González. Alde. Nagore Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnero Arizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Lander. Ez du entzuten, ez? Jose Balander Arregi. Entzuten badiuzu behatza jaso edo, ez dakit? Lander Arregi. Mikrofona aktibau eta desaktibatzen duzuela ikusten dugu, baina ez da entzuten. Igual eskuarekin gestu hain da kontxi, ontzat emon genke? Ba, beak entzuten badiu bai. Bale, alde. Irune Galarraga. Ados. Ángel Murriondo. Alde. Ester Ortiz de Zarate. Alde. Joseba Elosua. Martín Etxaniz. Alde. Alberto Alonso. Alde. Baho batez, xehetasun azterlan hori onartuta gehatzen da behin betirako. Gai zerrendako, laugarren puntue da, Teiaetxe 16an gasolindegia eraiki ahal izateko beharrezko lurzatien kalifikazio juridikaren aldaketa eta Eusko Fuel SL enpresari salmenta. Espedientea hasi izan lehenengo kalifikazio aldatzeko, ez da inolako alegaziorik aurkeztu, beraz, proposamena da jadanik patrimonial bezala kalifikatzea
bi parcela zati horiek, 32 metro karratukoa eta 611 metro karratukoa, eta saltzea Euskofuel enpresari 18.478 eurotan. Honek suposatuko dituen gastu guztiak enpresaren gaine joango lieke, eta alkateari ahalmena emango litzaioke beharrezkoa dien dokumentuak sinatzeko. Eta erabakia diputazioari ere jakinariziko litzaioke. Boskatu ingo dugu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnelu Arizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Maite Agirre. Alde. Erantzun da? Maite Agirre. Alde. Lander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ángel Murguiondo. Alde. Ester Ortiz de Zarate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Martín Etxaniz. Alde. Alberto Alonso. Alde. Baita proposamena hau batez onartuta gehatu da. Aurrera jarraituko dut. Bosgarrena. Udaleko aurrekontuaren bosgarren kreditu aldaketa onartuz, 2021ko ekainaren 16an emandako dekretuaren berri ematea. Dekretua guztez bidali zitzaizuen, da besterik gabe jakitun izateko. Eta noain 6. puntura pasako naiz. Udaleko aurrekontuaren 6. kreditu aldaketaren onarpena. Kasu honetan, baita urbanizazio lanak egiteko izango litzeke, eta konpromiso kreditu bidez prozedura erabiliz onartuko litzateke kreditu aldaketa. Kasu honetan, aurrekontua onartzen deunen bezala, 15 egunez jende aurren egongo da kreditu aldaketa hau, eta ez balitze inolako alegazio reklamaziorik aurkeztuko, betirako onartuta ulertuko litzateke. Eta nahi uste eta salpena mania dezuela. Boskatzera pasa horretik, igual nahiko singularra dan forma bat, kreditu konpromiso bat eitzeko, Bergarak udalean behintzat aurretik inestana, eta dator udal honek hartutako konpromisua Zubitza eta Masterreka ardatz hori berritzeko, egikaritze aldera biharrezko dan forma bilatzetik, ez? Eta esan dut singularra ala, zeda lehenengo aldixa, alako proiektu bat garatzeko, ez aurtengoa bakarrik, baizik eta urrengo urtia eta 2 urte barruko 2021, 2022 eta 2023ko kredituak balintzako dienak aurrekontutan, ejekuzio hori tirada baten inalizateko, ez? Ardatz osoari erantzun integral bat emonalizateko, erremintzia martxan jartzeko, eta proiektu hori gauzatzeko ahalik eta modu eraginkorrenean. Eta plantamendu horren azalpena hortik datorrela. Beste zer ez baduzu esan? Nik? Markatu. Itza daukar? Bai, Moses, bai. Bai. Ui, barkatu, Martin. Ez bakarrik? Bai. Gauza bat argitxu nahi ginuen. Gu, kredituaren aldaketa eta alde gaude, baina kontutan hartu bia da, hau urte hasierako konpromiso dela, eta ja, isa ustailan gaela, ustaila horra ate joka daukagu, eta hondikan lizitazioa bera ez da irten. Beraz, hain denbora gutxikin ez dakigu konpromiso hori aurten beteko da, da, aurtengo zati hori bukatzia 2021an, ez dakigu hori abendurako bete ahal izango dan gobernuak, eta nahiko jakingo nuke zein izan den arazoa hain atzatua izateko. Ze urte hasieratik ixe uztaila baino, ez dakit,
azalpenen bat beharko dago. Bai, eta uste dut azalpen horrek emon da arela, eta azalpena nahiko sinplia da. Ikusi duzuen moduan, 5. puntuan, lehenengo onartuana izan da kreditu gehigarri bat, gerakinetik, kreditu gehigarri hori sartzen dana gaur egungo aurrekontuan, eta gerakin hori disponible eduki arte ezinezkoa zen planteamendu hau itxia. Orduan, behin gerakina ezautzen ginoanean, eta hori maiatzean izan da definitibua, eta ekarri da kreditu gehigarri hori 250.000 eurokoa 2021 aurrekontura, eta proiektu guztiak gauzatu ahal izateko biharrezko kreditua konprometitu die hurrengo urtean eta hurrengoan. Hori da azalpena, dakizu moduan, eta azalpenak emonda lurraldeko batzordean proiektuaren refundido bat osatzen gabitz, eta hori adjudikauta dago, eta parte hartze bilera batzu behitzen gabitz bizilagunekin, eta lizitazioa aurreikusten dugu dana ondo bidean, uztailean lizitazioa martxan jarri, eta urte bukaerarako obra horrekin hasitza egotea. Orduan, nik uste dut aurreikusitako epiak betetzen gabitzela, eta zentzorretan esandako moduan konpromisoak betetzeko borondate osoa mantentzen dugula. Bai, Maite, hitza eskatu oso. Bai, bueno, Martinek esan da benaren, atzalde hon, Martinek esan da benaren arabera, Gorka, eta zuk aipatu dozuna, hitza betetzen gabizela. Goratu behar dugu aurrekontutan, aurrekontuen negoziaketan ibili ginean, aurrekontutan adostu zana izan zala, lehenengo fasea 2021an, bigarren fasea 2022an, eta hirugarren fasea 2022an. Zuk esan duzu moduan, naixa da uztailean martxan ipintzea lizitazioa, baina zalantza asko dauzkat 2021an prozedurak emungo dago, baina zalantza asko daukat 2021an obra bukatuko da nikan. Ordan berez, konpromisua ez da betetzen ez gurekiko, ez herritarrekiko. Esan zan 2021an lehenengo faseakin hasiko zala. Eta bukatuko zala 2022an bestia eta 2023an bestia. Egisa da, proiektu errefunda baten zain garela, baina ez dut ulertzen du da, zaitxikan hau usten dut, adjudikazioa izan zala joan zan nian, edo igual maiatzean ez da egin izan zan. Baina izalik esan urtarrilean, proiektu hau aurretik dator. Hiru proiektuak redaktota aurretik handago. Eta isa ondala hilabete eta erdi arte ez da hain, orduan, nik uste hor geratzen dela, ez dakitan zuen konpromisoa, ero zuen kudeaketa eza, baina argi dago honek atzerapen badakala. Atzerapen hori, bai, herritxarrekiko eta baitza oposizioarekiko, bai, ez dala beteko. Uste dut, hemerotekak bilau beharko ginuzkela, eta gobernuak hartutako konpromiso oso garbi izan zen 2021an proiektuaren ejekuzioarekin hastia. Eta, de hecho, hasieratik esaten ginen, 2021 bukaeran hasiko zala ejekuzioarekin. Horrek, dakigun moduan, 3 fasetan banauta dago, eta 18 hilabeteko ejekuzioa dakar 3 faseak bat besteen atzetik inda, eta ikusi beharko da, refundido horretan, epe horrek betetzen dien, edo gutxitzeko aukerarik egon lehiken. Hala esan dakoa, hartu da konpromisua 2021an ejekuzioarekin hastia da, eta gure asmoa eskabadorak urte bukaerarako Zubitza edo Masterreka inguruan egotia da. Esan dako moduan, hartu da konpromiso hori betetzeko intensio guztiarekin. Gainontzekoan, uste dut bagabitzela pausoak emonez, bai barne mailan inbiarreko guztiak itzen, eta gaur dago hori, 2.400.000 euroko kreditu bat konprometitzen dugu Bergarak bia ben proiektua gauzatzeko, eta baitza herritxarrekin azkenengo fleko horrek emoteko proiektu horri lizitazioetara eta benetan gauzatu ahal izateko. Bueno, guk esan bezala, Gorka insistitzen dugu, guk usten dut berandu gabizela, berandu zabiztela proiektuaren ejekuzioakin, baina, ea egisa dan, eta hitza betetzen duzuen, eta urtean mailararako eskabadorak Zubitzan ikusteko aukera dakagun. Horreko puntua, Kontxi. Boskatu egingo deu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnero Erizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde.
Maite Agirre, Alde. Jose Balander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ángel Murguiondo, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Joseba Elosua, Alde. Martín Etxaniz, Alde. Alberto Alonso, Ados. baita puntu hau batez onartuta gehatzen da. Aurrera jarraituko dugu. 7. Bergarak udala eta Agorrozin guraso elkartearen arteko hitzarmena. Hitzarmen bat sinatu nahi da hurrengo ikasturterako, hiru ikasturtetarako, eta udalak diru laguntza emango luke Agorrozin guraso elkarteak zaintza zerbitzua emateko Osintxuko eskolan. Plenora etortzaren arrazoia da, 3 urtetako, 3 edo 4 urtetako horrekontuak baldintzatzen dira. Zati txiki batean, baina baldintzatzen dira. Uste eta salpen ematen naiz zenduela? Bizkata azaltziarren, urrengo hitzarmena badator Osintxuko eskola indartzeko pausu txikitxo bat izango litzake. Auzua badabil Osintxuko eskola irekitza mantentzeko lanian azkenengo urtietan, eta auzuantzat ikusten da badala ezinbesteko, ez da? Eta, bakigu eskola bat irekitza mantentzeko, zerbitzuak ezinbestekoa diela, bai? San Martin eskola be hor dago lanian gela desplazatu hori zabaltzeko, eta Osintxuko guraso elkarteak, Agorrozingo guraso elkartean babazpian egiten dabilen lanari apoio txiki bat izango litzake, hitzarmen honetan jasotzen dana, bai. Zoraluzekin elkarlanian aurrera eramango dan ekimen bat izango da, eta igual aprobetxatzia hemendi, Zoraluzei be eskerrak emoteko olako ekimenak bestiarren eta bide lagun izatiarren olako ekimenetan, bai? Eta, hitzarmen honen bitxartez udalak proiektuan diru laguntza txiki bat emoten dau, eta batez be Zoraluzek emongo dau hor laguntza. Hortaz, azalpena hitzarmena nondinorako eta nondikorakoena. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzabal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Inurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnero Erizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Maite Agirre, Alde. Jose Balander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ángel Murguiondo, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Joseba Elosua, Alde. Martín Etxaniz, Alde. Alberto Alonso. Alde. 7. puntu bere hau batez onartuta gehatzen da. Traspapelatu egin dut hitzarmena, txinpiskat. Eskuera daukazue? Adierazpena. Otzei esu, masedez. Otzei esu. Traspapelatu egin dut. Barkatu, Bueno, esan bezala, Kaizarrendako 8. puntu da, ekainaren 28ko adierazpena berrestea. Eta honakoa hau dio. LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna, ekainako 28. 52 urte igaro dira, sokoan lehen, lesbiana, gay, transexual eta batez ere travestiak
poliziaren aldetik jasatzen zituzten jasarpena eta txantaiaren aurrean erreboltatu zirenetik. Data hori mugarri bihurtu zen LGTBI personen borrokan, 10 urte beranduago. 1989ko ekainaren 10ean, polizia batek Antonio Vicente Santamaria Francis hil zuen Errenteriako diskoteka batean travesti izateagatik. Ekainaren 28 horretan, LGTBI personek eta kolektiboek Euskal Herriko kaleak hartzen dituzte estreinako aldiz, euren sexualitatea eta generoa modu askean bizitzea aldarrikatuz. Stonewalleko gertakarien geroztik, ekainaren 28an LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna ospatzen da. Borroka, disidente, luzea eta egindako lorpenak ospatzeko eguna da. Baita, eskubideen eremuan aurrerantz egiteko falta den guztia aldarrikatzeko eguna ere. Eskubide berberak dituen jende askearen gizarte izateko sexu desioaren orientazioagatik edo genero identitateagatik bereizkeriarik gabe. Urte bete baino gehiago igaro da pandemiak gure bizitzan gogor astindu zituenetik. Informazio eta datu askoren arabera badakigu jada konfinamenduak LGTBI personen aurkako diskriminazio maila handiagoak ekarri dituela. Haien eskubidea bermatu beharrean urratuak izan dira. Zaurgarritasun bereziko testuinguru batean. Are gehiago, gaur egun krisi sozioekonomiko larriak ate joka dugunean, gorroto diskursoak eta erasoak areagotzen ari dira. Eta LGTBI persona askoren bizi baldintza orokorrak prekarizatzen eta okertzen ari dira. Batez ere, bereziki zaurgarriak diren kolektiboenak. Hala nola, trans personak egoera administratibo irregularrean daudenak, arrazializatuak eta bar. Bereziki, kezkagarria da transpersonen aurkako gorroto diskorsuen egoera. Pandemiak agerian utzi du eskubidetan egindako aurrerapenak kolektiboen eta ekintzaileen urtetako borroka neketsuari esker lortu direnak hauskorrak direla. Eta oso erraza dela horiek galtzea eta atzera egitea. Orain, osasun krisitik ateratzen ari garenean, normaltasun desiragarrira itzultzearen diskursioak gailentzen ari dira. Normaltasun horrek, ordena sozialean mendeko egoeran daudenentzat, bazterretan daudenentzat, baztertuta bizitzen jarraitzea esan nahi du. Beren eskubidez gozatu gabe eta edo dituztenak galduta ere bai. Krisi une honetan, inoiz baino gehiago konprometitu behar gara, konpromisorik gabeko adierazpen hutsak baztertuz. Erakundetatik persona guztientzako eskubide guztiak bermatzeko erantzunkizuna dugu eta bereziki zaindu behar dugu LGTBI bezalako kolektibo zaurgarrienek eskubide horiek izan ditzaten. Aitzakari gabe politika eraldatzaileak eta nahiko baliabideak bermatu behar ditugu. Gure udalerri eta herrialdetako LGTBI personen beharrei eraginkortasunez erantzuteko. Krisiaren ondorio negatiboak iraultzeko premiazko politikak eta sexu orientazioagatik edo genero identitateagatik mendekotasunik edo hierarkiarik gabeko gizarte eredurantz transizatzeko aukera emango diguten politika emantzipatzaileak euskal jendarte errespetuzkoago, justuago, duinago eta askeago baterantz aurrera egiteko. Urtero bezala, ekainaren 28 honetan aitortu nahi dugu LGTBI kolektibo eta persona ugariren borroka luze eta ordainezina Euskal Herrian. Garai sei hauetan personen eta gure herriaren emantzipaziorako referente direla erakusten jarraitzen dute. Era berean, udal honek LGTBI personen eskubideekin urteko egun guztietan duen konpromiso politikoa berretsi nahi dugu. Adierazpenetatik haratago, gure konpromisoa politika zehatzetan islatu behar da, bakoitzak bere giza baliabide tekniko eta ekonomikoekin.
mugimendu feministako eta LGTBI mugimenduko ordezkari eta adituekin adostu behar diren politikak. Horregatik, udal honek honako konpromisoa hartzen du honako hau egiteko. Bat, giza eskubideekin dugun konpromisoa berresten dugu, baita aniztasun sexualaren, genero identitatearen eta orientazio sexualaren arabera jendea ez diskriminatzea. Egin diren aurrera pausoak aitortzeaz gain, berresten dugu egun oraindik dauden barrerak gainditzeko gure erabakia. Bi, Bergarako 3. berdintasun planean LGTBI personen egoeraren diagnostikoa txertatzea. 3. 3. berdintasun planaren indarraldian egindako diagnostikoari erantzungo dion ekintza plana burutzea, premiazkoenak diren ekintzak lehenetsiz, besteak beste arlo hauetan, soziala, enplegua, osasuna eta bar. 4. LGTBI personen eskubidea bermatzera bideratutako neurriak jasotzea Bergarako 3. berdintasun planean. Udalak eskumena daukan zerbitzuetan hala nola. Administrazio formularioetan aldaketak egitea binarismoa gainditzeko. Aldagelak eta komunak egokitzea instalazio publikoetan. Igerileku publikoen araudiak. 5. Haurrak eta nerabe transexuala babesteko neurriak ezartzea. Bereziki, trans errealitatea barne hartzen duten eskidetza prozesuak gizarte eta hezkuntza eragileekin. 6. Sexu eta genero disidentziaren gaineko prestakuntza prozesuak bultzatzea. Langile publiko eta politikoentzat, bereziki jendeari arreta emateko eta gizarte eta hezkuntza esparrurako. 7. Sensibilizazio kanpaina feministak egitea egungo testuinguru sozialera egokituta. Epe labur, ertain eta luzean, sexu genero dikotonomiari, heteronormatibitateari, sexu orientazioaren eta genero identitatearen adierazpen aniztasunari eta eremu desberdinetan LGTBI personenganako indarkeriaren eta diskriminazioaren adierazpen eta forma anitzei buruzko kontzientzia kritikoa hartzea errazteko. 8. Bergaran, 2008an egindako zaintza diagnostikotik abiatuta, zaintzei buruzko lanildoak aktibatzea ikuspuntu feministatik eta LGTBI ikuspegitik. 9. Zeharka, LGTBI kolektiboekin, kolektibo feministekin eta adituekin identifikatutako ekintza guztiak diseinatu, jarraipen eta ebaluaziorako elkarrizketa lotesle eta iraunkorreko espazioak gehitzea. 10. Edozein motatako erasoak gaitzesten ditugu gure udalerrian, indarkeria fisikoa edota hitzezkoa, humilazioa edota LGTBI personen gutxiespena. Herritarrei dei egiten diegu LGTBI mugimenduak eta mugimendu feministak gure herri eta hirietan deitutako ekintzetan parte hartu dezaten. Denontzako askea eta bidezkoa den Euskal Herri baten alde. Adierazpen hori berrestea da, buskatzen duguna orain. Gorka Artola? Alde. Ainhoa Alete? Alde. Aitor Aranzábal? Alde. Cristina Marquina? Alde. Juan Luis González? Alde. Nagore Iñurrategi? Alde. Ekaitz Aranberri? Alde. Itxasnelo Arizaristi? Alde. Juan José Azula? Alde. Maite Agirre? Alde. Jose Balander Arregi? Alde. Irune Galarraga? Alde. Ángel Murguiondo? Alde. Ester Ortiz de Zárate? Alde. Jose Balosua? Alde. Martín Etxaniz? Alde. Alberto Alonso? Alde. Baita, hau batez, adierazpena berrestuta gehatzen da. Gai zerrendako 9. puntua eskara eta galderak. Bai, Maite aurrera. Bai, eskerrik asko. Bai, guk aipatzen nahiko ginuakena da, jakin badakigu orduan prozedura aurrera doiala,
eta, badirudi dagoeneko aukeratuta dagoela, ez, kokalekua. Baina, berrestia nahi dugu. Barkatu Maite, ez dugu lertu, errepika uzinko mesez, ez dugu lertu hemen. Ez dakiten zuten? Bai, baina nahiko baju eta ez dugu lertu ondo, ez dakit errepika ulizinken. Bai, ez dakit, oin entzuten doztazue? Hobeto? Bai, bale. Hobeto bai, Maite. Bale. Esaten moduan, ortuen prozedura badakigu aurrera doiala, eta, antza danez, kokablekoa erdi aukeratuta, edo aukeratuta dagoela, eta, San Josepen izango dela, EAJ-tik behin eta berriz esan dugu, boluzala gure apostua, behin baino gehiagotan azpimarratu izan dugu, eta gaur berriz azpimarratzen dugu. Izan ere, bolune etxiak guretako onura garrantzitsu bat ekartzen zeban, boluko malda nolabait egonkortzera lagunduko luke, eta, gogoratu nahiko genuke, 2019-tik egonkortzen lan horri pendiente dagoela. Esango nuke aurrekontutan gaizki ez banabil, zuzenduko estazioa gaizki banabil, azkenengo 2 urtietan partida sartuta dagoela, baina egisa da, egonkortzen lana ondiok ez dela osatu. Hortuak nunin behar diran ez da beran, ez gazartuko, ez? Uste argi darela bakoitzaren iritziak, baina egisa da, ezinbestekoa ikusten dugula bolunen malda egonkortzea. Gainera horretarako konpromisua hartuta dago eta ezinbestekoa ikusten dugu herritarren segurtasuna bermatzea. Bestetik, egisa da, azkenengo 2 urtietan ez dala antzeman, nidaki dala bentsat mugimendurik bolun, baina, egisa da, gertau zanean be, aurretikan, inoz ez dala gertau zanen arte. Lubizia, beraz, bai udal gobernuari eskatzean eko ginuke, 2021an, egonkortzeko lanak burutzea, boluko bizilagunen segurtasuna bermatuz. Ja jakinda ez dala ingo bolun hortuak, bintzat proiektua idatzita dago eta proiektu hori gauzatzea eskatuko ginuke. Nolabait, auzotarren segurtasuna bermatzeko. Besterik gabe. Eskerrik asko. Nik uste dut, etengabe nahazten dituzu kasu honetan Maitek bi gaixak, eta uste dut saiatu beharko ginakela bakoitza bere aldetik tratatzen. Batetik badago hortuen prozesua eta hortan bi proiektu proposamen bazeren, bi legealdi ezberdintzen indakoak eta bixak eukide mai gainean eta dakizu moduan azkenengo txosten tekniko batzuk eta behin die bakoitzaren baldintzak aztertzeko eta baldintza horrekin proposamen bateruan da parte hartze prozesu bidez indien hainbat bileran ondoren talde hartara, kontrastatzera eta proposatzera momentu honetan egokizena eta epe motzenean egikaritu leiken proiektua dana eta kasu honetan San Josepekua da proposatu dana eta parte hartze bilera horretan jende kopuru importante batek bai estatu edo referendau zebana. Hori batetik, eta bestetik dago egonkortzearena. Eta esan dut estila nahaztu behar, beste proiektua be, bolurako zeuana, ez da kokatzen egonkortasun edo mobilitate hori egondan ere muan. Kokatzen da, askoz be, esan daigun, burdinate alderau, bolun arazo egon zan inguruan baino. Horretxik esan dut estila nahaztu behar. Garbi dagona da, bere momentuan egon zala estabilitate problema bat, susto importante bat emon zebana, momentu honetan emergentzia bidez emon ziren pauso batzuk bermatzen dabe horren estabilitatea eta horren jarraipena itzen da etengabe, eta dakizuen moduan hilero itzen da jarraipena, eta honetan be jarraipen hori inda, eta gaur bertan jaso dugu ekaineko txostena, inkluso indala bi aste ukitzako eurutien ondoren be, ez dala arazo inkrementorik edo handitzerik ikusten, eta estabilitate hori momentuz bentsat ziurtatuta dagoela esaten da bena. Horrek ez dago esan nahi, eta esaten zinuan moduan Maite, bai konpartitzen dut, hor dagoen proiektu hori gauzatu beharra dagoela. Baina jakin be badakigu danok, proiektu hori gauzatu alizateko, bagarela beste traba batzuk superau beharra udaletxe honetan, eta bada jabetzekin eta inbiarreko lanketa bat, eta azkenengo bozera maile batzordean galdetu zinuen eta azalpenak emon jatzuen zegoeratan dagoen hori, eta hurrengo pausuak udal gobernuaren partetik zeintzuk izango dien azalduaz. Orduan, dudabarik, horrek konponduta, estabilizazio proiektu hori gauzatu irako da, eta bitxartean jarraitzu irako dugu ontxarte bezala neurri zuzentzaileak gauzatzen,
jarraipena itzen eta bizilagun horren seguridadea bermatuta dagoela ziurtatzen. Maite aurrera. Bai, horra aipatu dozu, azkenengotik hasiko naiz. Horra aipatu dozu, hilero eitzen dela jarraipena, eta hilero, ustot hilero esan dozula jasotzen dela txostena, bueno, niko indala bi aste usteot edo aste bete, ez dakit noiz, euritiak egon zeanean, naiz gogoratzen noiz, bosera maiak partekatuta dakagun WhatsApp taldean euritiak gogorra zizianean bergaran, WhatsApp babealdunean galdetzenea benetan mugimendurikan nabarizan, edo nola zeuan, preokuputa idatzen egan, oraindik gaur da eguna, ez txostenik, ez erantzunik ez dutena jaso, orduan, bueno, harritzen dozta txosten horren berri izatea, ez? WhatsApp ez galdetu nebanean, eta ez doztazunean erantzun, baina, bueno, urrengo batzorretan, eskaera engo dugu, hilero jasotzen den txosten hori, bintzat, emailez jasotzeko, jake WhatsApp ez dan erantzun, bueno, ea emailez erantzuten da. Hori batetik. Eta bestetik, bueno, esaten duzu, aipatzen diala, nik naztu itzen ditutela bigairak, ez ditut nazten, nik uste badakit non kokatzen den bolukortuak badakit non kokatzen dian, eta maldaren erorketan une gonzan badakit, baina boluko lortuta daganez, bolu noaitzean, hortuak aitziarekin, bat, lagunduko luke boluko malda egon kortzen. Horregaitxik beti izan dago EAJaren apostua bolu nortuak eitzea. Usten dugu aukera badala, malda horrekan gertauleik edaren aurrian egon kortasun bat lortzeko. Hori besterik ez dut nahi izan, izatea. EAJaren apostua hori izan dela. Bolu, hor kokatzen, proiektuan zehazten den lekuan kokatzen hortuak, lagunduko lukela, boluko malda horren zati baten egon kortzera. Eta ja badakigu, ze gertau zan, oindala pare bat, 2018, orduan, horren aurrean, ikusten dugu, hau bai dala urteera bat, horra itxia hortua. Zuen erabakia hasiera-hasieratik izan da hori, San Josepen etxea, eskatzen duguna da, ja, zuk aipatu dozu lursaien jabegoa, eta aipatu dozu horpeste, bosera maian aipatu zen beste arazo bat bebadakala, Fundazio Muro Balzolarekin konpondu beharrekoa, horbe bai aipatu behar dago, luzapenian garela, orduan, kuenta atras garela, martxa atras goia zela. Orduan, urtea bukatu aurretikan, konpontzeko aukera dakagun, eta horren berri izateko aukera dakagun, posizioak bai. Neupe eta lekeixei luzatzeko asmo barik, azkenengo puntotik hasitza, aitzatzen da behin da berrez, egonkortasunei begira egindako proiektu bat edo ikuspegi zezukara proiektu horrek, eta sartu barik debate tekniko baten, proiektu hortan momentu baten be ez da aipatzen gauzatzerik egonkortasunei begira. Ez dago justifikaziorik egonkortasunai aipamen eitzen dotzana. Orduan, ez dakiz ikuspegirikin kontratatu zen proiektu hori, ze kontratazioa be nahiko xelebre izan zen. Baina esan beharra dago proiektuan ez dela momentu baten behipatzen egonkortasunai begirako ezer. Eta bigarrena, eta bueltauta lehengora, dakizun moduan, hileroko jarraipen txostena jasotzen die ez legealdi honetan. Aurretik, egoera gertu zanean, eta ondoren emergentziazko aktuazioa inzanetik, hilero jasotzen die txosten horrek, eta aurreko legealdizan nik itxena moduan eskatzeko bidea badaukazue. Edozein modutan, eta bai esan nahi dut eskatu zinuala, eta gisa da, baina horbe aurretik, badari irizpide batzu markauta, txosten horren jarraipena edo ladera horren jarraipena zela inbiadan, eta ze baldintza berezitzan inbiadan. Ezarritza ordukako litro kopuru bat, eta hori gainditu ezkero behak eta berezitza inbiako litzakena, ezarritza egunean akumulautako litro kopuru bat, eta berdin prozedura berdin izango litzake, eta ezarritza 5 egunean zenbat litro akumulau dien eta horren arabera jarraipen berezi bat inbiako litzakena. Kasu honetan, nahiz eta euria hundisakin zanoin dela 2 aste, ezien baremor superau, eta beraz behak eta berezirik esanin. Baina txostenean, jasotzen da hilero horren jarraipena zendan. Eta esandako moduan eskuragarri dauzkazue, bulego teknikoa hor dago, eta hilero esaten zina moduan eskatu ezkero zeuei bialtzea be, inengo arazorik
ez dago. Bueno, azpimarratzen dut, duela 2 aste, entzute jara? Bai, azpimarratzen dut, Gorka, duela 2 aste eskatu ineban, eta handiok ez gateratzunik emon. Orduan, eskatzen dutena da, batzordeetan txosten hori zuzenian gai zerrendan sartzea, eta txosten horren berri ematea, baremuak ez do zalantzan ipintzen, eta irizpideak bestitut zalantzan ipintzen. Baina bai badaketena da, eurite horren ondoren, idatzen ebala, eta inok ez ustara erantzun. Beraz, eskatzen dutena da, urrengo batzorde, lurraldeko batzorretan, txosten horren berri ematea batzorde guztietan. Maiztasuna hilerokoa dan eta txostenen bai, horren berri izatea. Eskerrik asko. Bale? Gaizarrentako azkeneko puntura pasatuko gea. Itxasne Lebarizaristik zinegotzi karguari uko eginez idatzi bat aurkeztu do, eta plenotan horren jakitun gehatuko ginake, eta baita jakitun geratuko ginake EH Bilduren zerrendan urrena joan zirenak 2019ko hauteskundetan uko egiten diotela zinegotzi kargua hartzeari. Beraz, EH Bilduk bere kasa proposatuko do personaren bat. Orduan da bakarrik jakitun gehatzea noitxea saldu dion guzti honena. Eta hartu nahiko nuke, Kontxi. Bueno, beste barik esatea, denboratxoan dagoiatela zinegotzi karguak eskatzen daren dedikazioa ezin eskainita, eta horren ere taldekidiengan karga desintekoa suposatzen dau, eta gau da momentua nik laga eta beste herritxar bati aukeria moteko Bergaran alde lan itxeko, bale? Orduan, eskerrak emotia baitxa, azkenengo 6 urte honetako ibilbidean lagun izan dituten kide guztiei, euretako bakoitzagandik asko ikasi dutela, eta opatzia hemendik eta jaurrera dauken bideo hontan, oina arteko gogoa eta ilusioa mantentzia, eta lanerako daukazuen gaitasun horrekin eutzi, eta Bergara hobi haua, ero nahi dugu moduko haua eitzeko, bale? Eskerrik asko da noi. Neupe hitzartu nahiko nuke, Nik hitzartu nahiko nuke eta hartu nahiko nuke gainera 2 planotatik. Batetik, alkate moduan, da uste dute alakoak emoten denean, askotan komentatzen duen moduan, udal ordezkari ganok edo izan lanak dakize dedikazio eskatzen daben udal ordezkari izatiak, eta zentzu hortan itxasneri eskerrak emotia besterik ez. Baina onartuko estazu, kasu honetan alkate txapela alde batera laga eta itxasnen taldekide moduan 6 urtean berekin ibilbidea konpartu daben kide moduan berbaitxia. Eta itxasne badaki, baina egon die segurazko momentu politxak eta esen politxak, posgarrixak eta gogorrak, talde barruan adostasuna eta iritzi ezberdinak, eukitxogun momentuak. Baina kide bezala eukitzia gozada bat izan da, eta taldiari aporta gozasuna bebai. Askotan segurazko beste batzu jazten jakun horrek, mai gainera ekarrixaz, eta aurretik adierazpenean aitzatzen ginuzen bazterretan daren horrek erdigunean jarriz. Eta gora etxik eskarrak emoneko notzuk itzazte. Ondo hasi bide berrixan eta bidean ikusikoa. Eskerrik asko. Eta honekin uste dut bukatzen dugula gaurko plenua. Uztalian ezoiko fetxan ingo dugu aurreratuta 19 ohiko batzarra, beraz ordura arte. Mila esker. Ondo, agur denoi. Agor. Agor. Agor denei. Ondo izan, itxasne. Agur, Edolte. ondo ibili. Gabon pasar. Eskerrik asko, Lander.